Nik uste dut hemen Euskal Herrian ikastetxe publikorik eta publikoena izatekotan ikastola izan dela, betidanik herritik sortu den zerbait delako. Ni 1980an hasi nintzen, eta aurrez haurtzaindegi bezala funtzionatu zuen ikastola honek. Hain zuzen hemen eliza honen saloian bere hasiera izan zuen. Orduan hemengo ikastetxe nagusiena garai hartan nazional bezala jotzen zena zen. Gaur egun herri eskola bezala du izena. Bera zen hemen herriko hezkuntza osoa. Horren ondoren sortu zen ikastola txiki hau, garai hartan oso txikia, oso xumea, eta haurtzaindegi bezala, noski, eta gero poliki-poliki joan zen, handitzen urtero. Hasieratik nahiko lanak izan zituen, fruitu txikia, fruitua baino gehiago, hazi txiki horretatik gaur egun eman dituen frutu handi horiek lortu bitartean. Lokal aldetik nahiko zailtasunak izan genituela. Esango nukenik katakunbetik kanpora ateratzen kostatu zaigula, baina orduan soto zulo batzuk besterik etzian. Poliki-poliki ikastola handitzen joan zen, lokalak ere pixka bat txukuntzen hasi ginen, gaurko eguneko DBH-eraino iritsi arte, eta hor ikusten dugun edifizio dotore horren jabe egin arte. Arazoak arazo, baino aurrera dijoa eta oso ondo gainera. Aipatuko nuke gurasoen inplikazioa. Nik uste dut hau izan dela herri bat oso kontzientziatua alde hortatik. Eta beren eskola bezala atera dute aurrea. Nik nire garaian zuzendaritzan egon nintzenen, gurasoen laguntza izan ez banu oso gutxi egingo nuen eskola aurrea ateratzeko. Eta batez ere, nik uste dut buruan ondo sartuta zeukatela, beraiek zirela titularrak. Nik uste dut hemen Euskal Herrian ikastetxe publikorik eta publikoena izatekotan ikastola izan dela, betidanik herritik sortu den zerbait delako. Herriak asmatu duen hezkuntzarako sistemarik osotuena. Eta gaur egun ere ikastolak bere indarra du Euskal Herriko hezkuntzan. Nik esango nieke garai bateko espiritua mantentzeko. Badakit nik oso zaila dela hori. Baina beharrezkoak direla hezkuntz komunitate batean, hezkuntza ez dela maisuena edo irakasleena bakarrik, baizik hor komunitate bat sortzen dela. Garai hartan oso jator jokatu zuen. Jakina orain garaiak aldatu egin dira. Gaurko egunez zailagoa izaten da, ikastola handitu egin da. Eta handitasun horretan nolabaiteko anonimato bat sortu da. Herriari ze onura ekarri dio ikastolak. Nik uste dut onura handia, txiki-txikitatik hasita, herri baten oso txertatua eta herria euskaldun peto-petoa gainea, eta bere ohitura eta bere izakera bereziarekin, herriko ekimen guztietan ikastolak parte hartu izan duelako. Ekarri dizkio kultur mailetan parte hartzeak, esango nuke orokorki folklore aldetik, baina baita ere herri kontzientzia pizteko zerbitu izan du duela. Euskal Herriko ohiturak eta hori danak
azaltzen dituzten ekitaldiak. Nik irakasle bezala, esango nuke, erakutsi didate ikaslea persona bezala hartzea, osotasun osoan bere baloreak indartzea, bere balorei gaurkotasun bat ematea bizitzarako. Ikaslea maitatzea, oso importantea da ikaslea maitatzea. Zuzendaritzari dagokion bezala, ni asko erakutsi dit, ni behin ere lan horretan ibili gabea nintzen. Public relation esaten dan hortik asko ikasi izan nuen. Bai gurasoekin eta bai irakasleekin. Eta gero ikastola etxea bezala tratatzea. Ikastolak bere fruituak eman ditu ugari eta ematen ari da. Umeak eta gustora dabiltzala eta disfrutatzen ikusten ditut. Eta gero ikusi besterik ez dau, kanpotik begiratuta eraikuntzei. Oso fruitu joriak eman ditula eta langile handiak bezala ikusten ditut eta kezka handirekin beti eren proiektuak aurrera eramateko. Maite du nik ikastola.